Eskerrik asko tortzetik an. Egoera super gaizki dago. Dena multinazionalak emate duten, munduan beste puntak egoerazkiak, eta nik hemen baratza bete-betia eta inorrek ez duzer nahi. Urtero paritzen baina hola ezin nahi. Kaixo, guardion, ja pentsatu duzu ez hartuko duzuten? Bari, bai, ba, berrian ikartuko dut, basoan aske atzitako oi asko bat. Oso ondo, kera ona. Eta nik ondoko baserriko barazki menestra bat. Bale, erki. Mira, horrek ere itxura hona zaukan, eh? Bari, bai, bai, jate txeko ari, bai, tomaiz, minaz, bai. Zer? Como que... Ah, bai, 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 nahi zuen guztia, bakizu, baratza bete dut, edo. Ai, bai, oain txen nijoa. Bueno, etxe, eskerrik asko, eh? Ondoko jate txetik, nire superren salaga. Ei, eso, no? Oain txen ator.